Lehenengo parte hartzaile. Puta, gatzak gola. Futbolista? Egin di. Hostia, hausi dio horrega. Lehenengotik, aero ustel, urratu ez. Horre altazio bulta muno asko da. Hala. Hala. Hey. Mi Dios. Normal hoy. Asko bier ba, asko bier.
Tigatipu, Etzi ontsi, txapelan bie, bigarren antzeran bie. Es que tiene que haber, ese trocin azten de horrega, ze hostixo. Con el bicho bastante, ya tan hecho de momentos. Iantzi, azkeneko antzeran bie. Amarie, urun ipinitxe, Iñaki Amade antzi, Kadila Saldixaz. Antzi bazerikue. Zailkapenien bi antzarrekin, hirugarrena hortxe esku-eskura. Hortxe da krakain entzun dugu, krakadie. Eta igerri eskutan. Azkenien urte askotan ibilitzea zonek eta igertzen da. Ibai posti dator. Baina titu emikotzen atetako azkeneko antzarra, seigarren antzarra. Parte hartute, txapela behantzitxe, gaur beran leheneko antzaran bie. Hortxe da hori, Sami luze inde. Minitxuta 59 segundotan eta honaz amaitxuta